lehen da beziko taldea, talde abentura salia da, bai? Zentu dira abentura salia? Nik uste duzu ez dira, bai? Talde abentura salia. Gustatzen jakoen gauza desberdinak probatzia, bai? Gustatzen jakoen arriskua eta adrenalina sentitzia, eta gaur puentin egitera joan dira. Puentin egitera joan dira, horretarako Elgoibarko zubirik altuena aukeratu dute, eta gustura joan dira, ilusioz joan dira, gogotxu joan dira, baina zubiaren ertzian jarri diranean, komeriak, bildurtuta antzera ere, zubiaren ertzian. Saltu ingo dute, ez dute egingo, oantxe ikusiko du, zer gertatzen da. Txalo bero bat benetzako. Ondoan izaten du letxuga ostoa. Ondoan izaten du letxuga ostoa. Zuentzako, zapore goxoa du parrillan erreta. Zapore goxoa du parrillan erreta. Hauetako bat aukeratu dugu. Horretako bat.
zuentzako adinentzat txarra da gehiegi jatia. Adinentzat txarra da gehiegi jatia. Zuentzat hori dagoenean hartzen dugu poza. Hori dagoenean hartzen dugu poza. Eta zuentzako plateraren gainean nolako sorpresa. Plateraren gainean nolako sorpresa. Orduan noain mikroak irikitelako ditugu denbora batez, eta bururatzen baldin bajakoen gerturatuko dira. Kopla kantatzera, eta bestela bigarren ronda zabalduko dugu. Hola. Gaur nire lagunekin jateko eta zaforeko zoari parian edeta. Neri asko gustatzen zait txokolatea, adinentzat txarra da gehiegi jatea. Beste fiskatxoa lehako dugu, bai? Batzuri guztu janaria oztu egingo jatzu dela, horren beste guante mote malingo dutzazu, Gertu dut zitez dela zain. Azkenengo aukera bat, mikrora gerturatzeko. Segundutxo batzuk. Plateraren gainean nolako sorpresa, niri kostatu zentzan ante hamburguesa. Nire gustuko janaria arroza da, hori dagoenean hartzen dugu poza. Eta hobea. Horreko bikotea da. Zuentzako oinak dira natila eta pila.
natilla eta pila. Urrengo bekotia. Zuentzako laranja zukua eta gustua. Laranja zukua eta gustua. Zubiontzako kominola eta Coca-Cola. Eta zuentzako gazta eta nazka. Gozatzeko daukagu laranja zukua, hori hartzen diogu ederra gustua. Bueno, honen bestez, bai? Indar berretu dira, jan ditue jan beharrekoak, baztertu ditue gustoko ez dituena, eta beste batzuedi mailan leku alagatzeko prest dut, beraz, txalo batekin aurrituko ditugu.